eta hasiratik genekigun gure txanda zela eta ba pizkanaka ba saroan hasi ginen bilerak egiten eta gutxi gora bera ba entseguak abenduan hasi genituen. Eta emozio askorekin. Ba, azkenean tradizio bat delako, betidanik egin delako, eta uste dugu ba, esperientzia polita dela. Bai, txikitati ba, ikastetxera joten etortzen ziren kintoak eta ba, emozioan handiz hartzen genuen egunaz etortzen ziren haiekin egoten ginen eta barregarria zen beraietaz. Eta ere gure gurasoek kintoak izan dira, orduan ba, ere polita da hori bizitza. 15ean ba, elektrotxaranga bat egitea pentsatu dugu, gaueko 8etatik 11etara gutxi gora bera, gero erromeria bat, gaueko ordu batak tardietara arte gutxi gora bera, eta amaitzeko ba, DJ. Nire ustez, 18 urterekin lotuta dagoen jai bat dela uste dut, ze azken finean inork ez genuen ezagutu gure, oza, milia joan zireneko egaraia, orduan beti ezagutu dugu horrela, pues 18 urterekin egiten den jai bat moduan. Bai, 18ak ospatzeko moduan batean. Pertsona asko, ba, igual Madrira joaten dira ikastera edo kanpora joaten dira ikastera eta ez duzu berriro ikusiko, eta igual herri ezberdinetako jendea egiten du kintoa ere, eta hori ba, igual jendea agurtzeko eta ja lekua proposata, festako proposata. Nire ustez gainera da urteko egun bakarra non gure adineko guztiak gaude.